Herriko plazatik abiatuko den manifestazioarekin. Gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino igotzea izango da mobilizazioetan aldarrikapen nagusia. Bilbotik eta Bergaratik 100 pentsiodun baino gehiago abiatu dira Gasteizerantz. Arratsaldeon, mobilizazioez gabiltzala Bizkaiko erresidentzietako beharginak langile publiko gisa aitortzeko eskatu du Labek. Zaintza lanak lan publikoak dira lelopean dozenaka pertsonak Bilboko erdiguneko kale nagusiak zeharkatu dituzte larunbatean. Sindikatuak sektoreko langileen erantzuna mobilizatzeko gaitasuna eta indarra nabarmendu zituen han. Ela sindikatuak deituta berriz, Bizkaiko erresidentzietako langileek giza katea osatu zuten iragan ostiralean Bilboko Areatzako zubian, sektore horretan finkatuta dagoen eredua aldatzeko. Aiara Durreta. Zaintza sektorean greba egun gehiago Bizkaiko saregoitza pribatuetan batetik larunbatean Labek dituta protesta egin zuten Bilbon eta bertan egoitzetako beharginak langile publiko gisa aitortzeko eskatu zuen sindikatuak zehazki astebeteko grebaldia bukatu zen egunean eta bestetik Elak ditutako grebak jarraitzen du bi asteko grebaldia abiatu baitzuen eta zaintza sektorean greba egun gehiago adimen urritasunariekin diharduten gaude eta gorabide enpresetako beharginek asteon 5 eguneko grebaldia abiatuko dute. Eta zer eskatzen dute, soldata igoerak eta lan baldintzetan hobekuntzak. Hori bai, egoera, enpresa guztako beharginek Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna eskatzen diote lan gatazkan. Osakidetzan bi greba egun burutu dituzte beharginek. Ostiralarekin sindikatuek manifestazioak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen salatzeko osasun sailarekin dituzten negoziazioak geldituta daudela. Aiara Durreta. Lehen arretan gehiago inbertitzea, galdutako eros ahalmena berreskuratzea eta behin-behinekotasun tasa 8% mugatzea besteak beste aldarrikatu zuten osasun publikoko milaka lagunek ostegunean eta ostiralean. Sindikatuen arabera grebak arrakasta handia izan zuen. Lehenengo greba egunak 50%ko jarraipena izan zuen eta bigarrenak berriz 75%koa. Baina osasun sailak dio 14%koa izan dela. Joan den ostiral gauetik larunbat goizaldera bitarte izan ziren euritek kalte handiak eragin zituzten Urumealdean eta Bortzirietan. Zehazki, herri kaltetuenak Karano, Bera eta Lesaka izan ziren. Asteburuan auzolanean aritu dira garbiketa lanak egiten, altzen neurrian behintzat. Uholdeek utzitako loia eta ura garbitzeko aukera izan badute ere zenbait luizi ezin izan dituzte konpondu. Asteazkenean Nafarroako gobernuak bilera bat egingo du, eta bertan euri jasek eragindako kalte guztiak aurkeztu beharko dituzte. Gaur hasi dira kalte horiek neurtzen. Hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, SOS Navarratik eta zia erreka hori gainezka egindula eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiorat ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Eta Bilbon garapen ekonomikoa eta kalitatezko enplegua garatzen jarraitzeko proposamenak aurkeztu ditu Juan Maria Aburtok, Bilboko udaleko EAJaren alkategaiak. Bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Bilboko garapen ekonomikoa bultzatzen jarraitzea izango dela urrengo agintaldiari begira EAJaren ardatzetako bat adierazi du Juan Maria Aburto, Bilboko alkateak eta alkategaiak. Eta horretarako enpresa eta sektore estrategikoak erakartzen jarraitzeko baliabide gehiago jarriko dituela martxan adierazi du EAJak eta gainera dagoeneko hainbat proiektu abian dituztela adierazi du. Tartean Zorrotzaurreko hiri parke teknologikoa. Agintaldi berri honetan baliabide gehiago aktibatuko ditugu enpresa eta sektore estrategikoak erakartzeko, talentua erakarri eta txikitzeko, eta bertako merkataritza lehiakorra indartzeko. Ekintzailetzan jarduteko lekurik onena izan nahi dugu. Ekintzailetzaren hiriburua, kalitatezko enplegu egonkorra sortzeko. Lursail berri garapena sustatuko dugu Zorrotzaurreko hiri parke teknologikoan. Adimen artifizialaren eta berrikuntzaren poloa bultzatuko dugu Zorrotzaurreko uhartearen ipar muturrean.
eta ikus entzunezko poloa Zorrotzako muturrean, Bilbon filmaketan sektoreari bultzada emateko. Nazioarteko ekintzailetza zentroaren bigarren fasea aktibatuko dugu atzerriko beste merkatu batzuetara iristeko. Eta maila lokalago batean neurria egindako erabateko laguntza zerbitzu eskainiko dugu gutxienez 600 enpresa berri sortzeko eta 900 enplegu inguru sortzeko. Eta atzo Ondarroan ibilaldia ospatu zen Shell Lopean. Zubizar ikastolak oso balantze ona egin du, adierazi dute ikastolak hasieratik aldarrikatu duela Euskal Herri osorako hezkuntza sistema euskaldun. Algortako San Nikolas ikastolari eman diote 2024ko ibilaldiaren lekukoa. Ongetorriak arratsaldean gaur albistegira. Pentsiodunen mugimenduak 2 martxa abiatu ditu eguerdiko 12etan, bata Bilbotik hasita eta bestea Bergaratik. Gasteizera gutxieneko pentsioa 1.400 euroraino heltzeko helburuarekin. 3 zutabeak esan bezala Gasteizen bilduko dira Carlos Lehenengoa enperadorearen plazan eta handik manifestazio bat egingo dute. Bi greba egun burutu dituzte Osakidetzako langileek. Ostiralean sindikatuek manifestazioak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen salatzeko osasun sailarekin dituzten negoziazioak geldituta daudela. Estimazioa ikusita, 75% jarraipena dauka grebak gaurkoan, azpimarratzea bai, berriro ere Osakidetzak manipulatu egiten duela jarraipen datuak eta kalkuloa egiteko kontutan hartu beharrean benetan greba eskubidea daukaten langileen kopurua, zerbitzu minimoak ez direzelako plantilla osoko kopuru hartzen dula. Eskubideak urratzen direnean, beste arlo batzuetara joaten dira lan egitera eta horregatik momentu honetan ez daukagu profesional nahikorik gizartearen osasun beharrak betetzeko. Eta horregatik esaten diogu Osakidetzari eta osasun sailburuari berriro negoziatu behar dute eta hori egin ezean mobilizatzen jarraituko gara. Zaintza sektorean greba gehiago iragarri dituzte. Bizkaiko Zahar egoitzetako langileek greban jarraitzen dute elak deituta. Bestalde, adimen urritasuna dutenekin diharduten Gorabide eta Gaude enpresetako langileek ere lanuzte egingo dute.
Bestetik, ELA eta LAB sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Araban, biharko eta asteazkenerako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baino ez dute erantzunik jaso oraindik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore horretako hitzarmen bat eskatzen. ELAk eta LABek sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta 3. adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Eta Gasteizen 5.000 lagun baino gehiago bildu dira lurraren defentsan. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako aldarrikapenek bat egin dute Euskal Herria bizirik ekimenak deitutako manifestazioan. Bertan, landa eremuari eta naturgunei eraso egiten dieten makroproiektuak gelditzea exijitu dute. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako 5.000 lagun bildu dira Gasteizen Euskal Herria bizirik plataformak deitutako manifestazioan. Lurraren defentsan Euskal Herria bizirik lelopean, euren aldarrikapenak eta salaketak kaleratu dituzte Arabako hiriburuan. Manifestazioa larunbat honetan egin dute San Anton plazatik Foru plazara. Lurralde bakoitzeko kide banak eraman dute pankarta eta Arabako lautadako nekazariek euren traktoreekin ireki diete bidea. Horrekin batera zenbait performance ikusi dira. Pankarta eta lelo nagusien atzean, tokian tokiko aldarrikapen ugari izan dira protagonista. Besteak beste, zentral eoliko eta fotovoltaikoen atzetearen eta erraustegien kontra. Foru plazan amaiera ekitaldia egin dute, bertan Euskal Herria bizirik plataformako bozeramaileek Eusko Jaurlaritzak onartu berri duen energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala gogor kritikatu dute. Dagoeneko 80 eragile ekologista, sozial eta politiko baino gehiago atziki dira Euskal Herria bizirik ekimenera. Eta asteburuan Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri-jasa bortitzek uholdeak eragin ditu Beran, Lesakan eta Aranon. Zorionez, soilik kalteak materialak izan dira. Asteazkenean, Nafarroako gobernuak bilera bat egingo du eta bertan euri-jasek eragindako kalte guztiak aurkeztu beharko dituzte. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri-jasa bortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu 2. mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gaineko beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan hasta zelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen, eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro.
Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 251 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luizi batek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, SOS Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira eta ordua ere halakoa zen, gauez eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar. Eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidentea ordea, beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Hondakinen afera agenda politikoan puripurian dagoen gaia da. Donostiako alkatetzarako hautagaiek eta zerrendakidek ere Zubietako erraustegiaren inguruan hitz egin dute. Entzun dezagun. Esaten dute horrek soluzionatu dula zaborren gaia Gipuzkoan. Gure ustez etzan beharrezkoa, hori ere ez genuen bultzatzen. Eta orain kezkatzen gaituna gai honekin da, ze opazidadea dagon. Osea, ez dago informazioa. Ez dakiu ze kontratoa noaino dagoen blindatuta, ez dakiu iten dian azterketa toxikologikoak edo ingurumenekoak ze emaitzak objetiboki ematen duten, ez dakiu ze gertatzean langileek izaten dituzten bainbatea beriekin. Orduan, nik uste lehenengo gauza eskatu behartzaiona administrazioa bati da gardentasuna. Informazioa ematea, eta horren arabera erabakiak hartzea. Orduan, hau diputazioaren kontua, GHK-arena izango da, baina nik uste hori dala lehen urratza. Informazioa eskatu, eta horren arabera erabaki gauza. Erraustegiak azkenean Gipuzkoak zuen arazo handi bati erantzuna emateko aukera izan dela, ez? Hori garbi dago. Astu egin zaizkigu genituen zabortegiak, San Marcos tartean, eta zenbat arazo sortarazten zituen San Marcosek, eta lurraldean zehartzen duen beste batzuk. Eta ez da bai da askoren ondoren, niretzako behintzat momentu honetan erraustegia da konponbide bat. Arazo bati eman zaion konponbide bat, ondo funtzionatzen duena, eta iraganeko zabortegi horiek desagertu araztea lortu duena. Nik ez dut esango arazoak azaldu ezin daitezkeenik, baina egin behar dena da arazoak azaltzen diranean konpondu. Eta alde horretatik nik espero dut eta pentsatzen dut berme osoz jokatuko dute da arduradunek dauden arazoiei erantzuna emateko. Nik usten dut erraustegiak bere funtzioa egin dula eta eskerrak, zebestela, oraindik zaborrekin ariko ginean handik eta hemendik kilometroak eta kilometroak egiten beste herrialdetara gure zaborrak eramateko, ez da? Hori ez zen jasangarria, ez da jasangarria, eta lehen esan dizuten bezala, Gipuzkoa zorionez ja ez dauka basura problemarik, ez basura turismorik leno genuen bezala. Dakagu egoera bat, norbaitek ja soluzio bat ekarri du, inzinadore batekin. Ni ez nago ados inzinadore batekin, baina handago. Bueno, dena perfektua ez da momentu batzuetan, igual gauzak ez dute guk pentsatzen dugun bezala funtzionatzen,
baina horretarako ikertzen da eta lan egiten da. Ezke ikusi dugu, orain dela 8 urte baino gehiago, ze gertatu zen San Marcosen, nola egin zuten, eta horren kudeaketaren kontra egon ginen bai momentu hartan eta honetan, eta guk defendatzen duguna da, birziklatzea eta resto hori minimizatzea. Bestalde, Landarlar ingurumen elkarteak jakinarazi duenez, Espainiako Garraio Mugikortasun eta Hiri Agenda Ministerioak ATTaren lanak hasi ditu Aralarren eta Nafarroako eta Gipuzkoako udalek jaso dute lan horiei buruzko dokumentazioa. ATTak Nafarroa eta Euskal Y-koa lotzeko 2 aukera proposatzen ditu, bata Gasteiz bidez eta bestea Ezkio itsaso plataforma intermodala erabiliz. Eta hauteskunde egunera begira azken txanpan sartuak dira alderdi guztiak. Zentzu horretan, ekitaldiz josita izan da asteburua, EAEko eta Nafarroako hautagaiak jotake dabiltza hauteskunde kanpainaren erdian badakitelako asko dagoela jokoan eta boza bakoitzagatik borroka egin behar dutela. Zentzu arrunteko apustua da, eskubiak alderatzeko instituzioetatik, soilik aukera bakarra dago herri honetan ezkerretik eta burujabetzatik, eta aukera hori Euskal Herria Bildu da. Utzi esaiozue zuen mezu toksikoak Euskadin zabaltzeari. Zuena konpondu nahikoa duzue baita alderdiaren barruan eta utzi lasai Euskal gizartea. Argi ulertu dezagun. Une honetan indarrean dakagun zerga eredua, 2015ean EAJak, alderdi jeltzaleak, alderdi popularrarekin adostutakoa da. Astebete gelditzen da, sozialistok garaipena lortzeko eta herri honen etorkizuna gure eskuetan egoteko. Votar Partido Socialista es votar Sánchez, es votar Otegi, es votar Bildu. Omenaldia egin diete Ezkaban gerra zibilean gotortuta eduki zituzten presoei. Ihesaldiaren 85. urteurrena da eta ekitaldian lehenengoz presorien familietako emakumeak jarri dituzte erdigunean. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizona algea. Iez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Omenaldiez gabiltzala duela 15 urte Iñaki Otxoa de Olza Mendigoizale iruindarra zendu zen 7.400 metroko altueran Nepalgo Annapurnan. Asteburu honetan, Mendigoizale Nafarrari omenaldia egin diote Beriain mendian, entrenamenduetan maiz igotzen zuen mendian.
baitango lurraldetan, non geratzen den bora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora, igona zazu nire mendira, zure gailurretik gora. Eta pilotan Aitor Elordik 22-15 irabazi dio Dario Gomezi igande honetan Gasteizen jokatu den 2023ko buruz buruko txapelketako bigarren finalerdian. Altunak finalerako txartela lortu zuen Labriten jokatutako partidan. Altuna hirugarrenak laugarren finala du lehen mailako buruz burukoan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Inun taldearen musika ahal guztiduna bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Zure joku den-denetan nabilbitzen gainean musika guztiduna edo zure morroia musika guztiduna egin bede zure naia. Badakizu nola berotu, zete klasakatu, tentaldi denak gordeta daude zuretzat, batzue